Aurren aurrean, helduok heldu. Helduei aurren aurrean euskaraz egiteak duen garrantziaz jabearaztea izan da ekimenaren helburu nagusia. Eta, bide batez, umeon bueltan aritzen diren helduen arteko euskararen erabilera ere areagotu nahi zen. Etorkizunean euskararen erabilera normala duten umeak nahi baditugu, umeek hizkuntza portaera normalak ikusi eta ikasi behar dituzte. Bai, eta normaltasunaren lehen araua, euskaldunek euskaldunekin euskaraz egitea da. Gure nahia da gure seme-alabak euskaraz hazi eta heztea, eta badakigu horretarako guk zeregin handia daukagula, dena gure esku ez dagoela badakigun arren. Aurren aurrean, helduok heldu egitasmoa gaur amaituko bada ere, aurrerantzean ere bat egingo dugu ariketa horren helburuekin. Gure seme-alabak euskaraz hazi eta hezi nahi ditugu, eta badakigu horretarako guk zeregin handia daukagula, dena gure esku ez dagoela badakigun arren. Gure seme-alabei euskaraz egiteko eskatzen ibili beharrean, haiek euskara entzuteko eta euskaraz jarduteko ahalik eta aukera gehien eskaintzen saiatuko gara. Euskaraz dakigun gurasook, euskaraz egingo diegu gure seme-alabei, inguruan daudenek euskaraz jakin edo ez. Helduon arteko hizkuntza portaeren gaineko gogoeta egingo dugu, eta saiatuko gara honako konpromisa hauek hartzen. Euskaraz dakigunon artean, euskaraz egingo dugu. Ulertzen duenari, euskaraz egiten saiatuko gara, berak erdaraz erantzuten badigu ere. Badakigu hizkuntza ohiturak aldatzea zaila dela, baina saiatuko gara hartu ditugun konpromisoak betetzen. Poliki-poliki bada ere. Algunas de las personas que firmamos esta declaración no sabemos euskera, pero aún así queremos que nuestras hijas e hijos sean euskaldunes. Para ello, siempre que podamos, ofreceremos a nuestras hijas e hijos la posibilidad de que escuchen y hablen en euskera. Junto con el euskera, les transmitiremos nuestra lengua y cultura de origen. وبعض من الأشخاص الذين وقعوا على هذه الوثيقة لا يعرفون لغة الباسك، وعلى الرغم من ذلك نريد من بناتنا وأبنائنا أن يتعلمون هذه اللغة، ولتحقيق ذلك نقوم بكل ما نستطيع لنمنح لأبنائنا وبناتنا فرصة الاستماع والتحدث بلغة الباسك، وإلى جانب لغة الباسك سننقل إليهم لغتنا وثقافتنا الأصلية. Adierazpen hau sinatzen dugun 0 eta 12 urteko arteko umeen gurasook bat egiten dugu bertan esaten denarekin eta gure seme-alaben aurrean hartutako konpromisoak betetzen saiatuko gara. Elgoibarren 2021ko abenduaren 3an. Agirian aitatzen diren konpromisoekin bat egiten duzuen guraso guztiok animatu nahi zaituztegu berau sinatzera.